Demokrazia zuzenaren eta partaidetzazko demokraziaren mekanismoak ezarriko ditugu. Herri mugimendu, elkarte eta norbanakoekin batera. Herritarrekin batera erabakitzea izango da gure jarrera. Informatu, eztabaida sustatu, adostasunerako alegina egin, erreferenduma egin. Honetarako udal eta diputazioen sarea sortuko dugu. Herri erakunde eta mugimenduekin, zubiak eta elkarrizketarako guneak eraikiko ditugu. Herritarren partaidetzarako eskola sortuko dugu. Lege egitasmoak proposatuko ditugu. Herritarren parte hartze legea, gardentasun legea eta herri galdeketen legea. Herri ekimen legegileak aurkezteko prozedura berrikusi eta behar diren aldaketak egingo ditugu.